Herria Bilduk bere ekitaldi nagusia egingo du Barakaldoko beken larun batean arratsaldeko 5:30etan eta gai nagusia izango da independentzia. Hemen areto honetan azaldu nahi dugu zergatik planteatzen dugun independentzia, nola lortuko dugun independentziarako bidea eta horretarako bilduko gara Euskal Herri osoko ezkertiarrak eta independentistak. Hiru pertsonek hartuko dute parte, Amets Arzaiusek, Antonio Álvarez Solizek eta Neronek, eta horrez gain zenbait sorpresa egongo dira ezusteak normala denez aurreratuko ez ditudanak. Menostutakoaren garaipena.